Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna, zuekin. Semideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Ager ezazu jauna zure almena. Eta lagun ezaiguzu zure indarra handiaz. Gure pekatuek galerazten duten salbamena zure errukiaren graziak ekar dezaigun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun hartan, kantu hau abestuko dute Judako lurraldean. Bai sendo gure hiria, harresi eta harresi aurreko babes jarri dizkio. Zabalitzazue ateak, sardadin herri zintzo eta gehiala. Sendo dauka bihotza eta zaintzen du bakea. Zuregan baitu itxaropidea. Itxaron beti jaunagan, jauna baita arkaitz menderen mendetan. Menperatu du goian bizi den herria, goian eraikitako hiria. Beheratu du lurreraino, lur jotzeraino. Oinpean dago, apalen oinpean, behar zuen hankapean. Jaunak esanan. Erantzun salmoa. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Eskerrak jaunari ona baita, haren maitasuna betikoa baita. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Hobe da jaunagana biltzea, eta ez gizakiengan uste hon izatea. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Neri jauna ari zaizkidanak, ez dira guztiak sartuko zeruetako erreinuan. Zeruan dagoen nere aitaren nahia egiten dutenak baizik. Beraz, nere hitz hauek entzuten eta betetzen dituena, bere etxea arkaitz gainean eraiki zuen gizon zentzudunaren antzekoa da. Egin zuen euria, etorri ziren uholdeak, atera zuen haizea eta jo zuten etxe hura, baina ez zen erori. Arkaitz gainean oinarritua baizegoen, nere hitz hauek entzuten dituena eta betetzen ez, bere etxea hondar gainean eraiki zuen gizon burugabearen antzekoa da. Egin zuen euria, etorri ziren uholdeak, atera zuen haizea, jo zuten etxe hura eta erori egin zen, eta handia izan zen haren hondamena. Jaunak esanak. Gaurko evangeliontan, Jesusek jartzen digun adibidea, edo jartzen digun metafora, nola baitere, esan genezake gauza askotarako balio dezaigukela. Batez ere ulertzen dugu, Jesusek gure bizi espiritualerako aipatzen digula. Hau da, ez da bakarra, kontseju arkitektoniko bat. Hain zuzen ere, etxeak arkaitz gainean eraikitzea edo hondar gainean eraikitzea ze diferentzia dauken erabiliz guri ere erakutsi nahi digu mundu honetan egiten ditugun gauzak batez ere saiatu beharra daukagula arkaitzaren gainean eraikitzen eta oso bereziki gure bizi espirituala. Eta esaten digu, zer den espiritualki bere arkaitzaren gainean eraikitzea, esaten digu, bere hitzak entzun eta betetzea dela arkaitzaren gainean eraikitzea. Horixe da, Jesusek esaten diguna. Eta ez entzutea, eta ez kasurik egitea Jesusi da, hondar gainean eraikitzea bezala.
Eta mundu hontan ekiten ditugun gauza guztietan oinarri sendoak edukitzen saiatzea oso importantea da. Eta hoixe da batez ere Jesusek esaten diguna. Gure fede bizierari dagokionez, urte liturgikoaren hasiera honetan, batez ere honek ekarriko liguke gogora importantea dela gauzak ongi bukatzeko ongi hasten saiatzea baita ere. Eta horregatik urte liturgikoari ilusioz, fedez, ekiten saiatzea. Itxaropen handiz Jaungoikoarengan. Ez pentsatuz guk gure indarrez, edo gure bertutez, edo ez dakitzen bat gauz lortitzazkegula. Baizik eta naiz eta gu ahulak izan, naiz eta gauza asko ongi ez egin, Jaungoikoarengan itxaropena daukagulako. Berari eskatuz, bere hitza entzun dezagula, bere laguntzaz, bere hitz hori baita ere egiteetan nola baite isladatu dezagula. Eskatzen digu bada Jesusi, bere kontseju hau beti gorde dezagula. Saia gaitezela mundu honetan egiten ditugun gauza guztiak oinarri sendoen gainean eraikitzen. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jaungoikoak bere indarra eman dezaien eska dezaiogun Jaunari. Amen eskatzen dizugu Jauna. Eta gure hildakoak ere gogoan hartzen ditugu gaurko meza santuan bereziki Lontxa Zabaleta eta Andres Zestau Jauna bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun Jaunari. Amen eskatzen dizugu Jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu eskaria Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Onartu Jauna, zure esku zabaletik hartuta dakarzkizugun doaiak. Egizu ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia zure erospenaren betiereko sari gertadakigula. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea Jauna. Aita guztiz, santu, Jaungoiko al guztidu betiereko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Bera behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da, aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten denun saria. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitza da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat.
Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta zuzera la jauna, zure izetori arte, hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Lontxa Zabaleta eta Andres Zestau. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita ahal guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zure zerana, santua izan bezizena, eta horreli zure errenua, egile zure gaiak zeruan bezala gurrean ere, eman guzu hau egunontako horia, markatu ezorrak, guk ere ezorunean barkatzen diauz ezkero, eta ez duten eraman mañana atera altzatu aitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuatietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zureak zure gentzan zure hausketa indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zuk entzentzen munduko pekatua erruki jauna. Jangoikaren bildotxa, zuk entzentzen munduko pekatua erruki jauna. Jangoikaren bildotxa, zuk entzentzen munduko pekatua nahi duzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ez naiz inor nire etxean sartzeko, baina nesatuak eta sentatuko naiz.
Egin dezagun otoi. Hon egin dezaigula jauna orain ospatu dugun sakramentu honek, eta egizu mundu honetako gauza ieskorren artean erromes gabiltzanok, zeruko ondasunak maita ditzagula, eta horietan jar dezagula gure bihotza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jaunkoari. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain ikarekin. Yepa.